eskual antzerkia krisia. Ibain eta antzeslaneko hitzak dira. Pierres Lartzabalek duela 40 urte idatzitako testu klasikoa. Historio epiko honek Karlomagnoren garaian kokatzen gaitu. Frantziako tropak Euskal Herrian sartu eta euskal tropekin topo egin zuteneko garai horretan alegia. Zure gizunak, zure senarra handaukagu loturik estekan. Bai Karlomagnon tropako eta bai euskal tropa hoietan dauden pertsonen gogo eta ideologikoak nabarmenduko nituzke, ez da? Edo esirik egoiten zarete eta puñalo sartzen dauzun pegite! Gatazka guztiak bezala betikoa ikusten da, tortura, maitasuna, hildakoak, gerra. Proiektuaren ardatza Nafarroa Behereko Haizeberri elkarteak Bizkaiko Arte Drama Konpainiako Ander Lipus antzerki zuzendariari egindako enkargua da. Handiki bat! Askidagora? Nolabait antzerkia izateko izan zadia pixka bat abia puntua, gero gaur egungo gogoeta politikoari buruz hitz egin proiektua abian jartzeko, ezta? Egia da, presusatuak itxuski torturatzen dituzuela? Zolako itxinez, zene bihotza. Badirudi, han badagoela egonezin bat, teatrora dedikatzen banaiz eta ez dakit, behar dudala nire herrian gertatzen den gauza horietaz hitz egin. Alaber, zuzendari bizkaitarrak izuran eman zuen iazko uda aktore Baxe Nafarrekin beharrean. 18 pertsonak, 18 aktore amaterrek hartu dute parte, bi hilabete iraun zuen lan prozesu honetan. Ulertu duzue eta gelditzen dira bakarrik? Iparraldean dagoen antzerkiaren saletasun hori, amateurismo hori, ez da, maitatzearen hori, pixka, niretzat ja oso erakargarria zen. Ba, orduan aldatu nahi dizut, ona, bale? Hemen barik, hori da aldaketa txiki. Edade, ezberdinetako jendea, ez da, batzuk laborariak, beste batzuk irakaskuntzan ari direnak eta hola, baina teatroa asko maite dutena. Ibain eta istorioan 18 pertsonaia agertuko dira. Gatazka epikoetan aurki daitezkeen pertsonaia arketipoak dira. Traidoreak, soldaduak edota etxeko andreak besteak beste. Zeozer amankomunean badute pertsonaia guztiek, dendenak eskurik gabeko pertsonaiak dira. Eta ni haurek dut lasto hau nere eskuz piztuko. Garai baten plazan dantza egiten zenean, mutila neskarekin edo neska mutilaekin eskua eman da zihoan, ez da? Eta han plazan zeudenean eskuen bitartez komunikatzen ziren. Adibidez, esan ez, gero arratzaldeko saspiretan geldituko gara. Baina, elkar berriz ikusiko dugu, eta ordean luzaz egonen gara buruz buru. Apaize gori ikusi zutenean, moztu egin zuten eta zapi bat jarri zuten. Eta orduan hori mutilatze bat da. Eta uste dut hori gure kultura, gure herria zentzu horretan mutilatua izan dela. Gehi baina izan nire buruaz horretan. Espazio eszenikoak ez du toki fisiko zehatzik islatzen. Lekuak hitzaren bitartez agertuko dira. Hortaz, Pierres Lartzabalek idatzitako hitzei garrantzia ematea izan da proiektu honen helburuetako bat. Hor pixka bat bertsolariaren figura etortzen zait gogora, non bertsolariak dena hitzean jartzen du, ezta? Eta gure imaginarioak edo publikoak edo hori guztia bertsolariaren hitzarekin imaginatzen dugu, ezta? Ibain eta gatazka politiko baten istorioa. Martxoaren 14an izango da Hego Euskal Herrian, Donostiako Antiguako frontoian. Laster egin behar diren gorputzen artea, denbora gaztea da!